Bueno, ne ustez oso ondo junda, jende mordoa tinguratuek, eta ideali oso politia indeu, ba, bai Usurbilko historia ezagutzeko, ba, herria nola sortu zan, ertaruan nola, bueno, ba, beste herri bat zan, eta herrian garapena nola izan dan, horren arkitektura ezagutu deu, eta gero baita ere, ba, nola txertatu izan dan bere bizimodua, ba, paisaian, ez? Herri berak, herri jo inguruko lurra beratxauetan, ba, nola garatu dan hemen bizitu dan Usurbiltarren komunitatea. Eta nik uste oso interesantia izan dela. Eta gero bukatzeko, gaur egun oso modan da ona, baina oso zarra dan langintza bat, luartza edo kompostan gintza ikusi deu. Eta, bueno, nik uste jendia guztua behatu ala. Ba, eta lehen hori barri egunak egin izan dira bertan, eta, bueno, nik uste eozein tokitan interesantia da bertako historia eta paisaia eta ezautzia. Nik uste Euskal Herrin dakaun arazo handinetako hori dala, ez deula gure gu nundik gatozen eta zer gehan benetan ez deula ezautzen. Eta orduan, ba, bueno, kasualidadia hoen Usurbilen tokatu alako, baina beste eozein herritan inbalitz, ba, antzeko ibilbidea seguru antolatu leikela interesgarria eta erakargarria bai. Bueno, nik uste dana bat dala, eh? Azkenean da identitatea, identitatea lurrak emateigu eta lurra azkenean ez da gauza neutro bat, baizik eta bueno, ba, gure paisaia hemen bakarri dago, gu paisaia kulturala da, ezta? Azkenean gure kultura, gure komunitatea, gure gizartea, gure jendarteak egin du paisaia hau. Eta horrek, paisaia horrek baitare eratu du gure bizimodua, ez da? Orduan, dana bat da, ez dago historia lurri gabe, ez dago lurrik jenderi gabe, eta jendia ere horrek sortzen du, ez da? Garai batean izan dakoak, historiak, gure aurrekoak, ez? Eta baitare, ze lurreta lotuta, uztartuta garatu digean, ez da? Eta nik uste hori, bueno, ba, identitatea eta ez identitatea bakarri, baizik eta etorkizuna landu nahi duen guztia nahi ez eduki behar du hori kontutan. Bai, nundik noagoa zen jakiteko eta batez ere etorkizuna hori diseinatzeko, etorkizuna hori lantzeko eta burutzen hasteko nahi ez. Orduan nik uste argia bezalako aldizkari batek ba, bere enfokia hortikan lotzia, iruditzen zait oso, bueno, asmatzen dula.